Eguerdion, torretxezen danoi eta eskerrik asko. Dakizuen modure, erdakion modure, ondala hogeita moz urte hemen agertzezku, Arriola gazti, bertan hilbena. Osea, bizkatu lertzeko jentik, bilbara, esangot, asesina benena. Asesinatu txantzana. Orduan, hasiko gaz, zelan jungoran beran aurkezpena. Koldo Arriola, emetzurtiko mutil gaztea Ondarroako kuartelean Guardia Zibilek erail zuteneko 35. urte horrenean, hemen batu gazen modure, honela txekungora ekitaldien aurkezpena. Lehenengo, Koldo Arriola nor izan zen. Gero, bere erailketaren lekukoen testigantzak. Bertsolarien agurra, lepoan hartu eta segi aurrera abestia, Koldo Arriola 2 aldiz hila, Guardia Zibilen jarrera, Koldo erail eta gero. Dantzarien aurreskua, lore eskintza eta bukatuko den duke Eusko Gudariaz. Lehenik eta behin, laburpintzu bat eginez, Koldo Arriola nor izan zen. 1956ko otsailaren 12 jaio zen Berriatuko Orubitxe baserrian. Bere gurasoak Luis eta Celestina. Geroago, Ondarroako Iturribarri auzora aldatu zen bere gurasoek 1963 urtean ireki zuten Orubitxe tabernara. Lau anai-arreba izan ziren. 2 oso gazte hil ziren, Berriatun bizi zirela. Sabina izba ere, 16 urterekin hil zen. Beraz, Koldo gaztea amets eta itxaropen bakarra bilakatu zitzaien bere guraso adintzuei. Iturribarri eta Kaminazpiko bere adineko lagunekin bere kuadrilla osatu zuen. Iturribarriko Kajajosteixako kuadrilla. Goimendin Txoritan, Lekeikioko aldeko Aitxetan Igerixan. Txirrindola izan ere, asimaziak egin zituen. Herritar gazte normala, beraz. Ondarroko institutuan bere ikasketak amaituko zituen 1975ko maiatza ekainean. Institutuko ikasketen bukaera ospatzeko ikaskideekin egin zuen afaria. Hain zuzen, heriotzaren ataria gertatuko zitzaion Koldori. Lehen ezadote modure bere erailketaren lekukoen testigantza agertzen ariz. Beti izaten eman zen, bizi. Ez aldi bat duken nahi izaten eman, bizi beraz. Nebarretatik azkeneko esan. Eman ostamaz, sortzi urte beti kontu esan, etorkizunek buruz, zer egingo dugu, esperantzei buruz. Eta hori bere esan bizi beraz. Horretaz da ditzetu, gero zein dugu
atzerik eziko dugu, nola joango gara, beti bizi bekaz, amaitzen eman bere. Eta bon, gabe horretan, ametsan, afaldu dut, amaitxesten dut duen ametsak. Eta salbu ezpen egoera, estado de excepción, salda eta iru nakala bostan topie, kandibiltxiko taldi, eta gu irunak agentu zen, irunak. Halako pare baten, gentozela, eukalkera ez derba, isi matuen itxingat nintzera. Halako hori baten gatuzela, teiko horren dudunek, nire zanek, eskuak eskun seinale bat eta hori egin. Austekina llamamos, y nuestra ventanilla que se espera cerca. Austekina llamamos. Vuelta a una mata, tío, seguir. En Valía, Sarreguía, mucho en Valía, Sarreguía, yo siempre. Hace tiquitos en ikusi hasta una grebario esta torre. Hace tiquitos en el jefe de ikusi, Google, ya después subimos la saca de inglés. Aziziko zuen beste batzuk batek haringari behar, han mediko baten bide. Hori, bizi bakaz. Ikusten dut zelako gogorra izan zan hori ez, eta eurak zelako sentimentuaz hartuko egin, eta gero lagun bat, afaltxan egon, gasai, botamala dugu asmoaz, etorri, eta damba. Eta lehenezat nure asesina. Hon, etorriko gara bertzora esena gura. Hementxe bertan tiro batekin jauzi zan koldo arbiola, bere bihotzaketan ere guardia zibilan pistola. 35 urte pasa dira, baina borborka odola, ez deu ahaztuko ez parkatuko, eraiketa hura inola.